Hasi Arraiz, Gabon, ongi etorri. Gabon, Maialen. Astebete da hauteskundeak izan zirela, iaia astebete pasatxo, baina gutxi pasa da, luzea egin baldin bada ere. Eta une honetan, bueno, ba, hauteskunde osteko akordio, paktu eta hitzarmenen garaian gaude. Eta Nafarroari begiratzen baldin badiogu, ba, gaur Adolfo Araizi entzun diogu esaten, Uxue Barkos izango dela Nafarroako presidentea, eta atzago Joseba Asironi entzun genien esaten, Iruñeko udalekoa egintzat ematen zuela. Aldaketa gauzatu da Nafarroan edo zuk ikusi egin nahi duzu lehenik eta behin? Oraindik ez da gauzatu, baina guk uste dugu gauzatzear dagoela eta pozpozik daude horregatik. Espero dugu eta nahi dugu Uxue Barkos Nafarroako lehendakari izatea eta espero dugu eta nahi dugu Joseba Asiron Iruñeko alkate izatea bai. Eta gaur ezagutu dugu adibidez, ba, Euskal Herria Bilduk izango duela Lizarrako alkatetza ere, eta bueno, zentzu horretan Euskal Herria Bilduk udaletan emaitza oso onak izan dituela Nafarroan esan genezake. Bai, nik uste dut EH Bildu udal ezarpen maila zabala izango duela zalantzari gabe, eta nolabait oinarritik hasten ari garela, ez? Herrietatik hasten ari garela. Agian oraindik hori da guk egiten dugun balorazioa, agian oraindik goizen jendeak beste maila bateko instituzioetan gure aukerari erreparatzeko edo behintzat aukera hori emateko pentsatu zere igual aldaketa handiegia izan litekeela, ez? Eta guk uste dugu horregatik, ba, udal hauteskundetan oso babes zabala izan dugula, eta Nafarroako parlamentura begira agian ez guk nahi genuena bezain handia, baina zalantzarik gabe oso garrantzitsua eta gure ustez norabide bat jartzen duena, eta gainera aldaketa politikoaren ate hori irekitzen duena Nafarroan. Euskal Herria poliedrikoa aipatu duzu, lehen esan dudan bezala, egun hauetan, eta pentsatzen dut Nafarroari begira interesgarria dela adirazpen hori ez, hain zuzen ere, ba, segurasko Nafarroan, ba, errealitate ezberdinak, kudeatu behar direlako, 35 urte ondoren mota bereko 35 urteko gobernu bakarraren ostean agian zailagoa delako aldaketa hori kudeatzea, eta ez da gauza bera izan adibidez Tuteran edo Iruñean, ez da? Hori esan nahi zenuen Euskal Herria poliedrikoarekin. Bai, kontuan hartuta ze txikia den gure herria eta ze handia den Nafarroa Garaia gure herri txiki horren baitan, ba, Nafarroa Garaiak berez adierazten du ze poliedrikoa den, zenbat aurpegi, zenbat alde duen gure herri txiki honek. Baditu geografikoak, zalantzarik gabe, herriberak eta mendia aldeak ez dute zerikusirik, baina soziologikoki ere. Nafarro Garaian bertan, Nafarro asko dago, eta Euskal Herri osoan, Euskal Herri asko dago. Eta EH Bilduk bere etxeko lanak ondo egiteko, ahalik eta ondoen egiteko, hemendik aurrera nire ustez hori oso kontuan hartu behar du. Horrentxe hitz egingo dugu hemendik aurrerakoaz, baina esaidazu, zuretzako zer da aldaketa Nafarroan? Aldaketa Nafarroan esaten dugunean Euskal Herria Bilduk zer esaten du? Aldaketa da Nafarrei benetan aukera ematea Nafarroaren etorkizuna erabakitzeko. Eta orain arte, sekulako zapaia, sekulako zama izan dute gainean, guk erregimena deritzugu horri, eta UPN asmatu zen, egitura bezala asmatu zen hortarako, nolabait Espainiar Estatuak Euskal Herriaren gainean, eta batez ere Nafarroaren gainean zeukan inposaketa hori nolabait sustatzeko, eta orain aukera badago erregimen hori gainetik kentzeko, eta Nafarroari beste aukera bat emateko. Beste modu batez bizializateko, eta hemendik aurrera Nafarrek beraiek erabakitzeko beraien etorkizunarekin zer egin nahi duten. Eta nolako izan behar du aldaketa horrek, ze denbora behar ditu, nola ikuskatzen dezuzuk momentu honetan, gauzatzeko zorian dagoen honetan? Bai, tentazio bat egon daiteke alternantziarako, ez? Eta alternantzia gure ustez da erregimenaren ezaugarri batzuk berriro errepikatzen baldin badira. Tentazio hori egon daiteke, eta horregatik gure ustez importantea da pixkanaka bada ere, eta seguruen ez gauzak ezingo dire egin guk nahiko genuken bezain azkar, baina pixkanaka errotu behar da aldaketa hori. Guk horregatik esan dugu guretzako aldaketa dela behintzat alderdi politikoetan edo talde politikoetan geroa bai EH Bildu, Podemos eta Izquierda Ezkerra. Eta hortik kanpo utzi dugu PSN, iruditu zaigulako
aukera izan duten bakoitzean beti erregimenaren alde egin duela PSN-ek, beti erregimenari eutxi dio, azkenean estatuaren inposaketari eutxi diolako, eta PSN-ek binda berri zoritxarrez adierazi du eta erakutsi du Nafarroan, bera ere, Espainiar inposaketaren erregimen horri eusteko tresna bat zela, beste tresna bat ez. Edo zen kasutan, PSN ez dakit aurrera begira, orain gertuko bere zenbait jarrera ezagututa ulertzen dute esaten didazuna, baina aurrera begira, etorkizunari begira, eta hain zuzen ere estatuarekiko lotura horretan, izan liteke nolabait egokiagoa edo inteligenteagoa aldaketaren aldeko multzoan egotea, kontrakoan egotea, baino. Nahiko genuke, gustatuko litzaiguke multzo horretan egotea. Baina ez PSN-eren inteligentziari dagokionez, baizik eta beste aldean zaudenen inteligentziari dagokionez. Nik beste aldearen inteligentzia ez dute zalantzan jarriko badakidalako egon badauela. Kontua da, borondate politiko minimo bat ote dauen hortarako. Esan nahi dudana da, aldaketarako aukera hori eman behar zaio jende guztiari. Jende guztiari, baita PSN-eri ere. Eta horrekin esan nahi dut, Katalunian, behitu non hasi zen PSC eta non dauen gaur egun, edo non dauden horre hasi ziren batzuk. Nire ustez alde horretatik gauzak ondo bidean eta aldaketa aurrera baldin badoa ez daka zalantzarik, Nafar gizartea aldatuko da bere osotasunean, pixkanaka, eta horren baitan PSN ere, baina momentuz PSN osatzen duten horiek aldaketa horretatik oso urrut ikusten ditut. Zer lehentasun ikusten dituzuz aldaketa horretan? Esango dizut besteak beste atzo, sare sozialetan topatu nuelako eztabaida luze xamar bat, adibidez prozesioaren inguruan, ez da? Eta ez dakit prozesioa lehentasuna dan, edo ez dan? Nire ustez lehentasuna da, igual oso hitz potola da, baina demokratizazioa, ez? Nola baita demokrazia zabaldu, eta horretan sakondu behar da Nafarroan, eta jende askoren eskubideak orain arte zapalduta egon dira. Adibidez, euskaldun izate hutsagatik, euskalistun izate hutsagatik. Ba, nire ustez, eskubide horiek aitortzea eta errespetatzea izan behar da aldaketaren oinarria. Eta inposaketa horiek guztiak nolabait atzean gelditu behar dira, eta benetan askatasunaren nolabait etorkizun berri bati ireki behar dugu batea Nafarroan. Baina seguruenez aldaketa hori ere, lehen esan duan bezala ez da gertatuko gu nahiko genuken bezain azkar. Pizkanaka izan beharko da, eta beti ere Nafar horiekin guztiekin batera. Beraz, helburua izango litzateke orain hasi eta egotea pizkanaka horiek guztiak osatzen joateko, egotea luzaro. Ez dut uste guk nahi dugun aldaketa politikoa lau urtez dirauen legealdi batean gauzatzea posibili izango denik. Ez dut uste. Beraz, 8 urtez, edo 12 urtez, edo euskal zenbat urtez, baina seguruenez aldaketaren aldeko indarrek bat eginda egon beharko dugu, benetan ziurtatzeko aldaketari aurrera doala. Izan ere, esan didazu batetik alternantziarena eta garrantzitsua iruditzen zait, eta beste alde batetik, bueno, gertaliteke ez da aldaketa gauzatzea Nafarroan, baina gero 35 urte hauetan, eta asko insistitu dut nik azkeneko bolara honetan, 35 urte hauetan, erakundeak eta herritarren artean gauzatu diren beste sare horiek ere normalian izango dira, agintean egon diren pertsonek eta botereek martxan jarri dituztenak, eta hori ere aldaketak hortxe aurkituko du. Bai, bai, segurrenez ala izango da. Nire ustez kontua da, orain txe bertan Nafarroan bizitzen ari dena oso garrantzua dela. Oso garrantzua da Nafarrentzat, noski, baina gainontzeko euskal herritarrentzat ere bai. Gu ja duela hilabete batzuk esan genuen, eta esan genuen, baina tentu handiz ere esan genuen badazpa ere, esan genuen aldaketa politikoa dator Euskal Herria eta Nafarroatik dator. Eta guretzako, bintzat Euskal Herriko mapa gure koordenada politikoetan daukagun ontzat, funtsezkoa aldaketa politiko hori Nafarroatik etortzea, nolabait kartezakelako Euskal Herriko geopolitika hori ere aldatzea. Beti normalean gauzak ulertu direla askotan hemendik, hau da mendebaldetik ekialdera. Eta horrein aukera badaukagu ere aldaketa politiko hori
Nafarroatik gainontzeko lurraldetara beste modu batez poliedro horri erantzunez behintzat zabaltzeko. Eta nik uste dut hori dela saiatu behar duguna. Benetan Nafarroan lortzen ari dena bere horretan oso importantea da Euskal Herritar guztiontzat. Eta horregatik Euskal Herritar guztiok ere saiatu behar dugu aldaketa hori lantzen. Aldaketa Nafarroari datorrela esatearekin gauza asko aipatu daitezke, baina utziazu hortan sartu baino lehenago beste kontu bat aipatzen, zuek aldaketa horren alde eskuzabaltasuna handia izango zenutela esan zen duten. Badirudi gauzak ikusi dugun bezala eta orain arte dauden bezala, bueno, Iruñako udaletxean era batera, legebiltzarrean bestera eta akordioak eta giro oso ulermeneko giroan egiten ari zaretela. Baina kontu intzazu gauzak zerbaitegatik aldatzen direla. Euskal Herria Bildu zer egiteko prest legoke aldaketa hori gauzatzeko? Edo zer gauza egiteko prest? Nik esango nuke aldaketa politikoaren alde dena egiteko prest gaudela. Eta momentu batean esan genuen gu ardura politikoz jokatuko dugu. Eta ardura politikoz jokatzea da eskuzabaltasunez eta malgutasunez jokatzea. Eta orain hitz horiek probatzeko momentua da. Eta orain ikusiko da. Guk esan dugu eta berriro berresten dut, gure ustez gu gobernu batean zein bestean, hau da Iruñekoan eta Nafarroakoan, eta biak alik eta anitzenak izatea berez aldaketarako berme bat dela. Eta gu gure prestasuna jartzen dugu mailaren gainean gobernuetan egoteko konpromisoaren adierazle gisa. Gure konpromisoaren adierazle gisa. Baina auskalo zergatik beste baldintza batzuk gertatuko balira, inork ez dezala zalantzarik izan. Guk ardura politikoz, eskuzabaltasunez eta malgutasunez jokatuko dugu. Nafarroan gaur bertan UPN-ek agerraldia egin du eta esan dituen gauzen artean ekonomian nora joango da Nafarroan aldaketaren gobernua baldin badago, eta bar esan du indarkeria gaitzesten ez dutenekin akordioak egitea biktimak iraintzea dela. Hori adibidez, eta ongi dakizun bezala, PSN-ek behin baina gehiagotan esan du Euskal Herria Bildu berarentzat marra gorria dela, eta PSE-ek ere esan du Euskal Herria Bildu marra gorri bat dela, nabardurak egon daitezke beste alderdi batzuetan. Euskal Herria Bildurentzat etaren amaiera zama bihurtzen ari da? Nik esango nuke batetik eskuinari bakarrik gelditzen zaiola beldurra baliatzea. Hau da, herritarrak ikaratzen saiatzea. Hori batetik, baina nire ustez hortarako ere beranduegi da Nafarroan. Eta gero bestalde batetik, orain beste rekurso bat, beste bitarteko bat izango da lubaki zaharrak baliatzea. Ea horrela posible den. Eta aipatzen dute, baina nire ustez posible litzateke aipatzea ere 36ko gerra ere. Diote, hori horrekin nolabait lortuko balute aldaketa geldiaraztea. Nire ustez ez batak ez besteak ez dute aldaketa geldiaraziko. Eta nik behintzat aldaketaren alde dauden gainontzeko indar politikoi eskatzen diet lubaki zarroiek atzean ustea eta denok prestatzea Nafarroak behar duen etorkizun berri hortarako. Aldaketa Nafarroatik etorriko zela esan zenuten, eta esan zenuen hementxe bertan ere, aldaketa gauzatzeko Euskal Herria Bilduk gero airekin edo akordioak egin eta koalizio gobernu bat osatu edo denelako agertatu ezkero Eusko Jaurlaritzan ere parte hartu nahiko zenuela. Hori hemen ere esan zenuela. Hemen ere esan zenuela, bai, hemen txehore xerita eta ni hemen negola. Ez dirudi gertuan hori gertatuko denik, eta badirudi gainera Euskal Herri Jeltzaleak Partidu Sozialista hautatu duela bere gertuko akordioak gauzatzeko. Momentuz ez diote Urkullu jaunari deitu, alakorik eskatzeko. Bai, guk planteatu genuen hori, eta norabide argi eta zehatz batean planteatu genuen posible baldin bazen Nafarroan erabakitzeko eskubidearen aldeko gobernu bat osatzea. Hain zuzen ere, Nafarren esku hitza eta erabakia usteko, guk ikusten genuen, aukera ezin hobea zela, Gasteizen, alako beste gobernu bat eratu alizateko. Eta gure borondate politiko osoa zen, nolabait, prozesuari, burujabetza prozesuari, beste martxa bat sartzeko. Hori gure nahia.
horraino gure naia. Gainera guk ere hartu genuen bere momentuan konpromiso bat eta planteatu genuen gure ustez, guk nahi genuna, erabakitzeko eskubidearen aldeko udal eta foru gobernuak Euskal Herri osoan, hori ere planteatu genuen. Eta gaur egun, hauteskundeak pasatu direnean eta denok emaitzak ezagutzen ditugunean, guk horri eusten diogu eta planteatzen dugu erabakitzeko eskubidearen aldeko udal eta foru gobernuak Euskal Herri osoan. Hau da, gure prestasuna badaukagu, mailaren gainean, prest baldin badu besteak, halako gobernuak osatzeko Euskal Herri osoan. Eta ez dugu planteatzen, igual momentu baten ulertu zen bezala, guk gobernuak lortzeko, edo guk agintea lortzeko. Orain, emaitzak ezagututa, planteatzen dugu agian beste batzuk aginte hori gobernu horiek lortzeko, baina erabakitzeko eskubidearen aldeko norabidean baldin bada. Esan nahi dira zuzuek Euskal Herri Jeltzaleari gobernuak bermatzeko preste egongo zinateketela baldin eta bermatuko balu bide hori? Konpromiso argi bat, baldin balego, norabide horretan gurekin, gu prest geundeke hortarako. Hori da esan genuena eta orain, emaitzak ezagututa gero, berriro esan behar duguna, zantzari gabe. Eta egia da, PSRekin egin nahi duen edo egin duen edo egitear dagoen akordio oso hori, kezka handiz ikusten dugu, pentsatzen dugulako batetik iraganeko eszenatokiak eta iraganeko aliantzak eta akordioak burura etortzen zaizkigula, eta gero bestalde batetik ikusten dugulako kontrako norabidean joan daitezkela koalizioko gobernu horiek. PSRekin egiten den akordio bat ez dut uste erabakitzeko eskubidearen aldekoa izango denik. Eta eskatzen gaitu. Ez duzu uste edo zein kasutan, adibidez, Gipuzkoan orain Euskal Herri Jeltzaleak diputazioan garaile izan denak, eta hainbat udaletan orain txitze egingo dugu Gipuzkoa sakonago, Gipuzkoako herritarrei agian aurreko hauteskundetan zuei botoa eman zizuen horiei ere subirautzaren aldeko perfil bat erakutsi beharko diela? Ez duzu uste? Nahiko nukenik, baina ez dirudi gaurko argazkia Idoia Mendia eta Andoni Ortuzarrena norabide horretan egingo duenik. Pentsatzen dute zoritxarrez guztiz kontrakoa gerta daitekela. Gainera, ez dakite, nire uste apala da. Iruditzen zaite PNV-ek botoak hartu dituela alde askotatik. Eta enuk esangonik EH Bildu izan denik gehien hartu dituena. Ondorioz, pentsatzen dut, igual boto horiei eustearen kontrakoa egin dezakela EAJ pentsatuz bide horretatik gauzak ondo duazela bera entzako. Idoia Mendia ipatu didazunez, esan du Ezkerraren erreferentea Partido Sozialista dela. Zer iritu zaizu? Bueno, broma bezala ez dago batera gaizki. Eta uste dute Madrilen esan zuela edo bintzate PSOEren barne bilkura batean. Barne konsumorako baliagarri izan daitek. Euskal Herriko egoera oso bestelakoa da. Aldaketa Nafarroatik etorriko zela, Nafarroan erakutsitako moduek, landutako konplizitateek, urtetan egindako lanak ere erakutsi beharko du Araba Bizkaia eta Gipuzkoan gauzak nola egin? Nire ustez bai. Nire ustez Nafarroan gauza asko ondo egin dira, baina noski orain erraza da esatea. Helburua lortu denean edo lortzear dagoenean erraza da hori esatea. Baina nik igual beste adibide bat ere jarriko dut eta hori da nire hirikoa. Ni Gasteizkoa naiz eta nik uste dut Gasteizen eta Araban ere oro har gauzak oso ondo egiten ari dira. Gu betianik aldarrikatu dugu Nafarroarekiko antzekotasun batzuk behintzat. Desberdinak gara, baina gauza batzuetan nahiko antzekoak edo behintzat oso gertu sentitzen ditugu Nafarrak. Unida Alabesak ere alako zer bat esaten. Bai, hori esaten zuen. Alabako, Navarra bestak izan. Hori da, bestaldetik. Eta nik uste dute, gauza batzuetan Gasteizen eta Araban ikusten ari garela. Borroka sozialen garrantzia, desberdinen arteko batasunaren garrantzia, gauza batzuk ere, igual antzekoak dira eta nik uste dut bidea erakusten dutela behintzat Euskal Herriko zeinbat eskualdetan. Edo zein kasutan adibidez markekin, zuen markarekin ere kontua izan dezute Nafarroagaraiko egoaldean eta izan dira beste gauza batzuk, gero Gipuzkoan adibidez egin ez dituzuenak.
Bai, nire ustez Nafarroan eta beste toki batzutan ere gure buruari askatasun eman diogu ez jokatzeko modu berean edo berdin-berdin jokatzeko toki guztietan. Eta nire ustez hori jokatzeko modu egokia da. Horretatik nik uste dut ikasi behar dugula, baina ez du ikasi behar bakarrik Nafarroko herriberari begira. Edo Arabako Errioxari begira, edo nire ustez igual Bilbo Handiari begira ere, hortik ikasi behar dugu. Bilbo Handia zeharo desberdina, ez du zer ikusirik Nafarroko Erriberarekin, baina igual bertan ere, jokatzeko modu batzuk ere, ez dira Lehartibaikoak izan behar. Igual horiek ere aldatu behar dira, eta nolabait egokituagoak izan behar dira. Gatozen Bilbo Handira eta Gipuzkoara Arraiz jauna. Gipuzkoan, gestio lana egin du Euskal Herria Bilduk, zer ikasi dezue Gipuzkoan ez errepikatzeko? Behira, hauteskundeen biharamunean edo bigarrenean Euskal Herria Bilduk komunikabidei bidalitako prentsa oharra gorde egin nuen, egia esan atentzia eman zidalako, eta besteak beste diozue. Ulertu dugu ere aldaketarako prozesua herriarentzat, baina herriarekin egin behar dela. Beraz, ulertu daiteke herririk gabe egin dela. Nire ustez... Ze, etorri zitzena pixka bat nire despotismo ilustratuarena. Bai, neurri baten nire ustez, alako onarpena gure partetik egon da, nik neuk alako hitzak esan dituela esango nuke. Kontua da, nire ustez, nahiko gainera, nahiko zintzoak izan gara, komunikabide batzutatik ere onartu zaigu, mentzat ez genuela alderdi politiko bat ematen. Normalen alderdi politiko guztiak irabazle izaten direlako hauteskunde egun guztietan, ez? Eta guk behintzat onartu dugu, adibidez, Nafarroako emaitzak oso onak zirela, baina horrekin batera onartu dugu beste emaitza batzuk ez zirela guk nahi genituenak. Eta ez dira txarrak izan, guztira 300.000 boto baino gehiago lortu ditugulako. Oso oinarri sendoa, nire ustez, gure proiekturako eta gure alternatibarako oinarri sendoa. Baina gehiago nahi genituen ez garelako konformatzen bigarren izatearekin. Guk irabazi nahi du Nafarroan, irabazi nahi dugu Bilbo Handian, irabazi nahi dugu Euskal Herri osoan. Guk gehiengo sozial berri bat sortu nahi dugu gure herrian, herri hau erabakitzeko eskubidearen alde eta justizia sozialaren bidean jartzeko, eta egia da ez dugula lortu. Herritarrekin egin duguna ala ez, nik batetik aipatuko nuke eta azpimarratuko nuke gainera oso kudeaketa ona egin dugula eta ezkerreko politika garatu ditugula herri-zerri, eta kasu horretan defendatzen dut ezin da bestela izan gure jendeak egindako lana toki guztietan, baina egia da duela lau urteko emaitzak bikainak izan zirela. Ez dakit bikainegiak izan esaterik ote dagoen, ez? Kontua da, momentu batean eruztez pentsatu genuela botuak herritarrenak baino gureak zirela. Baina abisuren bat izan zen duten autonomikoetan. Eta abisu bat izan genuen, eta hasi ginen gauza batzuk aldatzen, agian beranduegi herritarroentzat. Zer egin dut? Eta guk ez dugu esango herritarrek errurik dutenik, botoak herritarrenak direlako, eta hauteskunde hauek daukaten gauzarik onena oso ondo adierazten dutela non dagoen bakoitza, non dagoen indar politiko bakoitza. Eta kasu horretan guk mezua hartu, ulertu eta barneratu behar dugu, ez? Eta egia da, gauza guztiak ez ditugula behar bezala egin, eta hemendik aurrera kasu egin behar dugu, eta hori da herritarrei entzutea, herritarrekin gauzak egitea, ez bakarrik herritarrentzat. Esanten galdetzen dizunia zer kutxe egin du? Zaborra kutxe egin du edo utxe egin du, adibidez, ez dakit zergatik aldatu zuen Arrasateko hautagaia, edo zergatik etzan Martin Garitano izan diputatu nagusitarakoa, edo ez dakit oraindik esplikazioerik badaukagun Laura Mintegi zergatik ez dan parlamentuko burua. Nik uste dut kasuistika desberdinak izango direla, eta nik ez dakit zein izan daiteken benetako arrazoia edo zein ez den, ez? Baina gertatzen da gauza bat, Asier Arraiz, batzutan arrazoi personal horien atzean, bueno, zalantza geratzen dela, ez? Zer horrek ere, edo zeuek ere zalantza jarri dezunez, mai gainean sortzen zaizkit galdera horiek guztiak.
Bai, segurren ez da funtzionamendu batzuk ere ez dira egokiak izan. Eta kasu horretan nik bere momentuan esan nuen eta berriro errepikatuko dut. Autokritikak egiten direnean, askotan autokritikak egiten dira, baina beste baten gainean ardura uzteko, ez? Eta hori izan da, herrietan gauzak ondo egin ez ditugulako, edo ez dakit non, parlamentoan ondo egin ez dugulako, edo instituzioetan, edo auskalo non. Nik argi eta garbi kokatu nahi dut, nik nire gainean hartzen ditut ardura horiek. Eta funtzionamenduak egokiak izan ez baldin badira herri batean edo instituzio batean edo euskal honon, seguruenez hori beste toki batetik hartu delako, beste toki batean ikusi delako, eta seguruenez hori izan da edo egitura batean edo beste batean. Eta egitura guzti horien atzean edo azpian edo gainean, ni behintzat nire buruare sentitzen dut. Zuk zuretzako hartzen duzu ardura hori, dena den Euskal Herria Bildu koalizioa da. Koalizioko kide guztiek partekatzen dute zuk egiten duzun diagnosi hau, edo eztabaida duzue diagnosi honen inguruan, edo eztabaida dago gauzak nola egin diran. Guk erabaki dugu, gure lehenengo pausua izango dela, hain zuzen ere, jendearekin hitz egitea eta jendeari entzutea. Ea zergatik izan den, lehen esan dugun bezala, gauza desberdinengatik gertatu delako. Eta seguruenez, bakoitzak ere, oraintxe bertan, azentua jarri nahi du, bere nahiaren edo bere gogoaren arabera. Eta batek esan dezake, mezua edo jarrera erradikalegia izan da. Eta beste batek esan dezake, biunegi jokatu dugu, eta nork ere bere tesia bajantz dezake emaitza berberekin, ez? Emaitza berberak baliatu bere tesi politikoa jantzeko, ez? Eta hau gertatu da honen gatik edo besteren gatik. Guk uste dugu patxada egin behar dela osnarketa hori, denbora dugula egiteko, eta gainera sekulako aukera daukagu gure aurrean. Guk Euskal Herriari oparitu nahi diogu tresna organizatibo berri bat, Fronte Zabala izena jarri diogu, EH Bildu berri bat eman nahi diogu Euskal Herriari, eta gu aldaketa politiko eta sozialerako tresna bat izateko asmoa daukagu, eta ez baldin bagara, utxe egiten ari gara. Horregatik guk bilatzen dugun horretan eraginkortasuna, eta hori da jendearen esku jarri nahi duguna. Benetan eraginkorra izango den aldaketa hortarako tresna organizatibo bat. Frente Zabal hortan tresna organizatibo horren nolabaiteko eraldaketa izango litzateke orain arte koalizio bezala funtzionatu duenetik urrats bat ematea inoiz hitz egin izan dugun bezala? Bai, alderdi politikoen arteko koalizioa izan gara orain arte, eta bagara oraindik, horrek esan nahi du alderdi politiko desberdinen artean batzen garela eta koordinatzen ditugula gure jarduera guztiak, eta hori emankorra izan da oso, asko ikasi dugu, eta hori ere onartu behar da, askotan gauzak egitea askoz gehiago kostatu zaigu, baina bitan, irutan edo lautan ez da daidatu behar direlako, baina hortik ere asko ikasten da. Asko ikasten da, gero politika ere beste modu batez egin alizateko. Baina pentsatzen dugu, fase hori atzean gelditu behar dela, eta aukera eman behar diogula beste jende bati, alderdietakoa ez den beste jende bati parte hartzeko proiektu honetan, benetan aliketa gehien zabaltzeko. Eta hori da nolabait Fronte Zabal horren norabidea. Horretara joan nahi dugu eta hortarako betik gorako prozesu bat egin nahi dugu, benetan Euskal Herrian antolakuntza eredu berri bat sortzeko. Bizkaia edo Bilbao Handiaz ez dugu apenas hitz egin, baina uste eta hausnarketa bat ere merezi duela Bilbao Handian Euskal Herria Bilduk ez lortzea beste emaitza batzuk. Bai, ez dakit diagnosi bera egin daitekeen Gipuzkoan egindakoaz edo beste diagnostiko bat behar duen seguru aski Bizkaia Handiak. Bilbao Handiak. Kezkagarria iruditzen zaigu lehen aipatu duanagatik. Bilbao Handiak Euskal Herrian dakan garrantzi demografikoa sekulakoa da. Baina beste batzuk ere badaude, ez? Eta Bilbao Handian oraindik ez gara gu, ez da EH Bildu nahiko genukena. Eta ez dakagu bertan izan beharko genuken, gure ustez izan beharko genuken, garrantzi eta eraginkortasun politikoa. Eta gure hausnarketaren oinarria da, seguruenez, estrategia propio eta espezifikoa behar dugula Bilbao Handirako. Eta saiatu gara, batez ere Donostiatik, saiatu gara frogatzen, eta nik uste dut neurri batean lortu dugula, EH Bilduren proiektu politikoa ez dela bakarrik herrietarako, herri txikietarako,
hirietarako ere badela, euskal hirietarako ere badela, eta badagoela euskal hiriak eraldatzea EH Bilduren eskutik. Nere ustez, Donostia norabide horretan jarri dugu, itzuliko gara. Emaitza. Bai, itzuliko gara, ez dakau momentu honetan eta ez dakau horretan presarik, gero igual horretaz ere hitz egin dezakegu zer gertatu den Donostian eta, baina Bilbon oraindik ez dugu hori lortu. Eta nire ustez, hausnarketa horretan sakondu behar dugu. Zentzu horretan agian, arduragarriagoa da Euskal Herria Bildurentzat Bilbo handia Gipuzkoa baino? Bai, estrategikoki behintzat nire ustez bai. Nire ustez bai, nik esango nuke oraintxe bertan Gipuzkoan egia da nolabait botere edo kudeak eta guneak galdu ditugula, baina gure oinarria oso sendoa da. Gipuzkoa osoan gainera nahiko homogeneoa da. Bilbon oraindik ez gara eta nahiko urruti gaude izaneko genukenetik, ez? Eta lehen Donostian esan duena da guk proiektu bat aurrera eramaten saiatu gara, eta gero onartu behar zaie gainontzeko egin, zenolako gaitasuna, zenolako trebezia izan duten batzeko eredu horren kontra, ez? Eta horretan, nire ustez, gehiago ikasi beharko dugu gauzak nola egiten diren, nola lehiatu behar den alako eremu batean, baina gure ustez, Donostian guk utzitako gauza batzuk, gure eredutik datozen gauza batzuk, hor geldituko dira eta urrengoek ere garatu beharko dituzte. Edo zein kasutan eremu horretara iritsi zinatenerako lehian zeuden zenbait kontu ezagutzen zenituzten? Zenbat kontu? Zenbait kontu ezagutzen zenituztela, lehian egongo zirela eta zuekin bat etutela egingo, bazen egiten? Bai, eta guk alde batetik ereduari dagokionez, saiatu gara eta nire ustez horretan aurrera pausu handiak egon dira, Donostia bilakatu dugu zalantzarik gabe euskararen hiriburua, kulturaren hiriburua, eta horretan oso aurrera pausu handiak eman dira, eta nire ustez beste batzuk ikusi beharko dute horrekin zer egiten duten, baina hor dago, baina gero egia da batzuetan isolamendua sortu dela gure inguruan, diote gainontzekoek, eta hor igual guri ere abilezia falta izan zaigu akordioa bilatzeko beste batzuekin. Hasiera Arraiz, auzibidean zaude abokatuen aurkako operazioa izan zenean Guardia Zibilari xake mate egin behar zitzaiola edo zaiola esan izana delitua izan daitekeelakoan. Euskal Herri honetan ere bizi gara. Bai, ba, egia da, ez dakite merezi duen gogoratzea, baina momentu horretan Guardia Zibilak ia bi operazio jarraian egin zituen, batari xake izena jarri zion eta horrengoari mate, eta ematen du beraiek hitzjokoak egin ditzaketela, baina beste batzuk ezin ditugula beraien hitzjokoak ere erabili. Eta orduan ni saiatu nintzen hitzjoko hori beraien kontra bueltatzen, baina mendekoa akaso gogorregia izan da. Auzibidean jartzea iruditzen zaita agian hitzjoko baterako gehiegizkoa izan daitekeela. Nik azpimarratuko nuke zoritxarrez guztiok ez ditugula askatasun zibil eta politiko berberak herri honetan. Ez dakite zen baluzatuko den garai hau, nik uste dute lubakizarrekin batera atzean gelditu beharko lukela betiko, baina egia da oraindik guztiok ez garela berdinak. Eta hori batzuk ordaintzen dugu. Hasier Arraiz, badakizu saio honetan zer esaten dugun begirik kendua jarraituko dugula egiten duzuena. Aurten pentsatzen dut ja oso azpimarra gutxi geratzen zaizkigula eta ez dugula berriz elkar ikusiko. Datorren urtean jarraitzen balen badugu segurunago ikusiko dugula elkar. Mila esker. Espero dut. Mila esker gurekin izateagatik eta laizter arte. Bale, ba. Eskerrik asko zuei.